Zer dago bestia, hementxe, Gari Infernu multijugadorean beste bideo batean zombia ez dena alegia, beste multijugareko lataputak hori. Eta hementxe nire gintzen joazen magmako mapan, magma, bai, ze DLC berriko mapa hauetakoa dela hau, hor inguruan volkan bat erupzionatu du, eta hostia, eta hoxe, eta bai, beti ezela, eriotzaren arpegia gertutik ikusteko aukera bikaina duzu hemen, hortxe ikusten bezala, eta hemen pixka mankeatzen hasi nintzen hasieran, baina gero ikusiko duzue azer nolako erratxa egiten duan. Ze konturatu, horren ertez bali mazarete, konturatu UAVA kontra UAVA eta VSATA jarri nituen partida honetan, en plan, tio, ez izketateko, baina bueno, igual du. Hemen atzetik eman dute eta hortxe, miserablemente atzetik eman zidaten, hau gau. Eta horren dator partidako zatirik garrantzitsuena, miresgarriena eta bestelako irisgarren guzti horiek. Eta kasu honetan, ari nintzen treneko lekutik pasatzen eta hemen bat eta bi, apunteria pixka bat mejoratu dudan seinale ez da, hemen aurrera joan gara, eta hortxe, Hoshgel, nire aurrean bat zegoen, berekin ari nintzen jolazten partida batzuk, eta partika honetan bere laguntza oso estimagarri izan zen, erratxa ateratzeko, eta hemen pixka bat kanpeatu zorgoian fijatzen bali mazatete puntu gorri bat dago zain nengoen, eta akabatu dute baniko aurrera. Berriro ere mapa osoari buelta emango dio, nire ohitura legez, ez da, beti mapari bueltak ematen jardutzen naiz. Ez zait bat ere, hortxe, ez zait bat ere gustatzen kanpeatzea eta izango askampadarako momentu hau. Ze Hoshgel sartu zen estaziotik barrena eta pentsatzen nuen goraka bultzatuko zituela kontrarioak edo aurkariak, eta hemen txegeltu nintzen etortzekotan, ze UAVA gertu nuen, eta bai, aurren engorratxa da, baina niri kosta egiten zait atzera. Eta aurrera joate erabaki nuen, ikusia zetzetorrela inorrez, eta hemen ikusi duzen bezala txapa ez dut apurtu, dana legal, dana oso honratua. Eta hemen akatuko dut, eta bai, hor aurrean gaiztotako bat zegoen, baina berdin du nik UAVA botar nuen, nire lana hori baitzen, partida honetan UAVA kontra UAVA eta botatzea, horrela nire konpaineroi laguntzen nien, eta hortxe ikusten duzu UAVA eta kontra UAVA atera ditu dala, eta hortxe, abizetan nintzen mikrotikan, Hoshgel atzetik bat eta buelta amantzuenean nire gana, esan duen, bueno, egurra. Eta hortxe, akatu zuten Hoshgel eta nire bengantza partikularra, eta hortxe, bat, bi, VSATA eta noski, VSATA bota eta eriotza. Eta hortxe, nire VSATA, hemen txari nintzen mikrotikan, nirezten tio VSATA eta horren egaliz, bai, hau da multijugadorean online moduan ateratu dudan aurrenengo VSATA.